Askatasuna eta independentzia lortzeko lehen pausua ematera noa. Lehen pauso okerra esango nuke. Doraemon eta Japoniaren sorrera. Munduko mapa, mundu berri horretan, ametxeroenak sortzen dirata. Zeruan zeharka, denboran biraia, etor zaitez gurekin. Ate magikoan zehar, gure abenturariekin. Ate magikoa! Nagusi egitean, amesterazten badut, izarrei begiratuz, dena gogoratuko dut. Xalalalala, Nobita ameslari, ta Shizuka lagune